zuk egin galderak nik entzungo dut adi, ta erantzungo dizut argi eta garbi. Hasiera emango dut berso kantari, zentzua emateko elkarrizketari. Joa, zegoela, gaixoean, zegoen. Ondo. Jo, egualde, bikaina da gau. Pare horiek da ez da ondia. Jo, zegoen ito, ginen zaizo, hemen aukutzeko. Espaldutuk. Izan pandemia kontu hori ez da erraza. Bueno, ginen zaizo, azpeitikoa. Zidea. Bikaina mundua desente ikusizatzen. Txikik da egiten dira. Ne galtego egiteko beldu gara bat, beldu ez, akojonoa, hemen ezin galdetu nolatan bekeren segundo zerretik aita ere besoiaria da, ez? Bai, aita besoia da, aitzurra alazan, eta txikikatik jaso gertu ezetik eta hortxe hasi ginen, gero ekakatzen da ono. Ni bai galdera bai, egungo duzu suposatzen dut bersoa ohikoa izango zen zuen etxean txikitatik eta bestelago ikasi egin dutela pixka etxetik kanpo zuea ohikoagoa izan da, Bai, gure etxean gara bat ere izan beste bideozitak, kasetak, liburuek, gero euskarari ematuzuk izan golaz zapatuta jaitan ahitzen duen, hitzetekotan ikusten duen, eta betien ikona gure etxean berzue, hasi gara. Ospatzeko, jaiak ospatzeko, ez? Bueno, bai, egin esan etxeko giru beharko aso kantua izan, ez? Bazkai, familiko bazkai bat baldin bada, hoxe, bukera berso, hiru baino, bezala, etxe gutxi. Etxetik jaso duzu, nahiz eta gutxi kontatu, baina gero suposatzen dut profesional mailan hasi zinena etxeko hori bigarren plano batera pasako zela eta zubekagun hasiko zinena. Bai, etxean ez da berso bideo hori dukioa, etxe bateko lan azala, berso dira, etxean eta asko dauden, eta azkarrik amairu urtera duzkelo, berso solaratu da nintzen, eta anaz nintzen, ez da azkitu berso bidirik, berso lantzen. Zer izan da zuretzako bertsoa zuberan hartzea edo deskubritzea? Bueno, berso horretzako afizio bat, ez kantazio garrik aitzire gustatzen zait, eta zentzu horta berso mani irik aterazu lagunek egiteko, jende izateko, eta diskutatzeko modu da. Txapelketetan ere ikusi zaitugu, batzuk txapelketan
Lorenzo aukera izan du, eta, ni egin nago dituzko, no? Herriko jaietan ere, bertsoa bultzako dituzue plazetan eta aipatu dituzun txapelketa horietan ez da berdina izango. Ez, sariketan eta txapelketak, baina gauza serio bezala dira, ez? Azkenean, herriko jaietan, herriko plazan, edo azken batero, lasai gotzea, festakilo bat dago, baina txapelketan tentsio asko dute, gaztetan igorretza emeztea jolatzen, ja ikusten txapelketa baten, finaletan aztezea nien, doria beste tentsio bat dute. Nire dirudez, atentzioa nintze txapelketetan bertsoa hasi behar urtenak isilune hor. Ezbena hori ere, urduri jartzenek hori zabalamo bezala. Bai, zu gai jartzen dituenik zuntatxo hastea, zenbat isilune handio izan, norbea kodatzea, asko kalatzen egia horrekin, eta bai, hori izan oso polita, ez? Zerdiek lagun errespetua, denbora gutxi asko pasa, egi egotean, eta hori oso Politara, gutxi nola jendea, respetatzen isilune hori da. bai, nik uste pertsua izan jutean ere pertsua ez alegin eta isilune hori nik uste berrezkoa da. Bertsoa eskoletan ere ematen da. Bai, gure gazti ginela, dela hori urte ezan, horrelako zeek, baina klase hori ere, bertso eskolak aparte, ikastoletan bertso asko sartu da, eta nik uste horrek, bertsolai ikatu dutela, Zer duzu bertsoa ere ezeketak sartzeko zer hori du. Nik uste beharrezkoa dela, eta hori dutzen, zer dute bertso dela gure euskal kulturokako, ez esango dut, importante dago, bai. Historia, atzeari jarrezko historia asko dauden zara, jende asko goitzen da, ikusi bezpezik dago eskola betetzean. Txapelketa ariatzen ari ematen goitzen da, horiek ezagutuko dituzia, importante da. Eta etxetik ikusten dugunok lagutea agertuta berritzea nola betetzena bekoizkoa eta. Bai, eta gainera, esan duke, handio badize, jende jokun ditzela. Eta malon dira bostedun sartzen die, eta salbeatan bukatzen dira, eta egin autobide egon badiz, eta jende jokun ditzela. Eta gainera, egun osoko zeula eta ez zeula publikoa ere hau egun behar du egun osoa bezkaetzen berelekua. Bai, nik uste hori da, festada bezala. Txapelketako beteko saibidea, pertsonaitzak lautik ematen dut festa handi bat. Eta ez ere, uste baina ez da egun oso izen, goita atalde, ordu asko pasa, berso izen ez dut, esko aspertanik. Urte baten gogoan telebistakin ikusi nula egun osoa txapelketa, eta justo beraren bukamio hilabete zegoeneko aurrekontza goizatu gaua guzti eta ni hogeita hemezortzi pikoko sukalarekin. Bai, nik bertsuetan zer egunik ondina, egunik aiazien torti bertsolariek onenak die, ez egun gota behar, nik uste dute osoko zer hartuzkeo onusunak dira. Bat sartu ezkeo, baina uste benetan egun behar da hori.
Samuliato Prolegge Vedeva Pisca Sera Lascia Becchiavo che si voleva tutti Gaibai e Metenisonde Nauscike Mabi Gaiba Polizia e Smeine Vano Serda lei c'è tutto per percezione amico. Bueno, según se gaitan, regulatzeko, niretzako gainean entzun eta bobilak piztez bazaik, ez dut gaine gustau, ez dut arrazoik dut bilatzen, bi egoera oso desberdin dira. Gaia ituta gaio gustatzen zatek, orduñera eskema prozesu, bidea prozesu, baina gaia ituta ez jatzu ez ere orten, gaia bat ez zitzain da izan dira eta hemen, eta segurtik gainan aldera dira. Bueno, bene, Ez da zer? Mira, Diego, justo anche